Eguerdion, ikusentzuleok, hementxe Portugaleten emakumeen azken estropada playoffa ikusi dugu, eta Kantabriaren, Astillerokoen eta Gipuzkoaren Zumaiaren posarekin jarraituko du. Festa bakoitzak bere erara, Baskaria, Harrera, batipat dakigu, Zumaian eta egingo dutela, zalantzarik gabe, eta pasa dezatela egun eder bat. Eta orain gizonezkoen azken estropada hau jokoan asko, hain zuzen bi postu hurrengo urtean Euskolabe Ligan, goren mailako ligan parte hartu alizateko. Eta gogoratu atzoko lehen jardunaldian Ares izan zela onena 5 puntu izugarrizko lana egin eta gero San Juanek 4. Eta ez dut ahaztuko poparian San Juandarrek emandako erakustaldia. Santurtzi oraindik hortxe da, itxaropen puntutxo batekin, 3 puntu lortu zituzten atzoko jardunean. San Pedro bi maila galtzeko zorian, Karbaile da berak esan zuen, hori ia galduta zegoela. Datua da, gaur bere burua kanpoan utzi duela, ez duela parte hartuko gaurko estropadan, horrekin ia dena esana dago, eta txapela puntu bakarrarekin atzo oso eskas aritu eta gero. Goazen protagonisten iritziak ezagutzen. Bueno, pues fue una noche un poco complicada, la verdad es que costó dormir por los nervios, pero bueno, lo venimos a intentar, esto está claro. Pues hoy la verdad es que espero una regata bastante dura, de vatios y de sufrir. ¿El año que viene Ares estará en la Liga Euskolaben? Pues espero que sí, la verdad. Yo voy a ir con todo, a sudar sangre. Oso orduri. Ja ostiraletik, egun guztia loin gabe, eta ja atzo ikusi genuen Bermeon nola zeon San Juan darrez beteta, impresionante. Eta gaina ni ez dakit, San Juan darra izan da, ez dakit, emozioa. Bai, urduritasuna, baina, bueno, konfiantzaz beteta eta esan duna lehen. Atzo izan da kriston estropa, baina, bueno, hankak lurrean eta ja gaur berriro eta gure lan egitea. Demostratu dugu denboraldian zehar, itxasoan atzo bezala eta gaur bezala herri joan oso ondo gabizatzara eta... San Juan da Turrozen Euskolabe Ligan izango alda? Bai, ziur gaina. Ziur gainera, kirolaria horrela irten behar da, Kirolariak zalantzak usatu egin behar ditu. Eta begira ze festa dagoen hor, lehorreratzen, orantxe bertan, Zumaiarrak, Kike Manterolak prestatutako emakumeak, eta txalotu egin behar dugu baita ere Manterola jaunaren lana, Ibon. Lana eta ibilbidea, Bai, horixe. Lehen ere Zumaiarren urrezko aro horretan, berezen entrenatzailea, nola baiteko pasamortuko zeharkaldia egin, beste belaunaldi bat hartu, eta non jarri duen berriro ere, Telmoden. Hori da. Lan izugarria eginda, eta orain saria, eta ospakizuna, eta herritar guztien eskerrona, seguru. Zurbieta, eskarmentu dunena, gaurretik, beste garai bat ere ezagutu zutenak, doain gazteekin lanean. Gazteek besteak beste, erreferentzia behar dituztelako, Mikel. Zaleak, eta hau ere errekuperatu daba playoffarekin, kolorea bakoitzak berea maite du, baina kirolaria datorrenean, txalo. Arranpala batek esaldu, ala behar. Bai. Nik hain garbi ikusten dut arranpala batek irekia eta behar duela. Kirol honek duen gauzarik onenetariko bat, gero izango dira, beroaldiak, petralkeriak eta zalapartak, baina arraunlariari harreran sorionak ematea, eskerrona azaltzea, txalotzea. Bat egitea, arraunlariak eta zaleek eta... Hori da. Bueno, emakumeen posa eta gizonezkoen alegina orain ez baitago erabakita atzoko Bermeoko estropadaren ostean dena. Atzo denborarik onena Aresek eta San Juanek pauso handia eman zuten, baina gaur errematatu egin behar da lana. Eta atzoko apalenak emango dio hasiera txapelak hain zuzen, gaurko jardunari, eta minutu bateko tartean gero, San Pedro, Santurtzi, San Juan eta Ares izango ditugu lanean hemen Ibaitzabaleko uretan. Hor San Pedro tarrak,
tristura handiarekin. Kolpe hartuta atzo. Eta begira, hemen txapela. Eta batzuk egin da, Mikel, batetik patroia bera, gaur Sergio Fernandez. Bai. Eta sartu diren hiru arraunlariak, David Ponte, Baborrankean, eta hirugarren tostetan, Patiño, Baborretik, eta Mauro Santiago, Estriborrean. Juan Zunzunegiren talde. Bueno, beste itxura bat eman nahi, kodu noski, Zunzunegi. Vale, tocamos probativos. Emango duela gainera, Galiziako ligan, beste aurpegi bat erakutsi du. Galiziako ligan. Berriro ere, barka Mikel, nola pasa di? Horrontzia, ez aldute, berriro ere, orain botako. Begira olatu horiek egin dezaketen, kalte nabarmena. Kontuan hartuz, gero adibidez, emakumeen amaieran, segundu terdi eunenekotan joan dela dena, eta... Bueno, bidale dituzte. Begira olatu, Beste minutu bat itxoitiak, kalterik ez. Baina, segi, hasi da leia, eta hor da, txapela. Hay 5, hay 6 equipos, 7, hay 8, hay 9. Bigarren tostan, Juan Zunzunegi. 10 de tocar juntos ahora. Datu bat emango dizuete, Aresek 152 puntu, txapelak 123 atzo ere eman genuen, tiran hurbilago izan da hirugarrena, txapelak baino 3 puntu gutxiagorekin. Hemen Karballedaren eskifaia, eta entrenatzailea bera gaur ontzitik edo lehorretik aginduak eman. Eta bestea, patroi aldaketa, Gorka Toledo, gaurratzeko txopan, Xabi Txintxurreta eta Peñato Ubina ere lanerako, Martin Rekondo, Baorrankatik, eta Unai Martin gaur aurrekalari lanetan. Abante. Oso entrenatzailea, uste dut, bidezkoa dela, jartzea gaur demoraldi osoan jardun den patroia, gertatutakoak gertatu eta gero, eta esan direnak entzun behar eta alata guztiz ere hor baldin badago lanean eta zintzo, uste dut merezi duela. Begira orain aurrekalaria, Soterako aurrekalaria, branka aldera, luzatu, begiratu, hor plastikoren bat edo zerbait baute zegoen. Kalte egiten duen zerbait eta... Txardangurin gabe joaten dira orain. Bai. Hemen Santurtzi, Alexander Esteban prestatzaile, Aldaketa, Mikel. Kantabriarra, patroilanetan. Hankan, Estriborrankan Endika Martinez, Zaitur bujiaritu zen lekuan, Baborrean sartu den beste espaldatik Endika Moran. Bueno, honek ere badu esperientzia. Pasa den urtean hemen putzura gontzen. Egunen batetan ez ainona, hori esan duen, baina, bueno. Nori etzaio gertatzen. Dabilenari. Hori da. Gertatzen zaio eta ezagutu zuen hori. Santurtzik nolabait txapelaren bide hori jarraitu behar du, nesketan egindakoa, ez? Eman, indarrak agortu arte. Bestela ez dute egoera aldatuko, ez? Eta hirugarren postuan bukatzeko arrisku hori dago, eta hirugarren postuak ez du sariri. Begira, Santurtzi Estriborrerago joan da, San Pedro baino, nabarmen. Ia kale bat Estriborrerago da. Bai. Ezagutzeko arrazoi gehiago ere badute, inguru hau. Bai, horixe. Irteeran San Juandarrak. Aldaketa bat, gaur, atzoko 14ko alineazioarekin konparatuta. Oier Mugartza sartu da. Baor espaldan, Manu Larregi, gaur lehorrean. Badoaz! Zeratik, Hor Joseba Fernandez, hirugarren tostan. Ez du merito makala. Zenbat estropada jogatu ote ditu. Bueno. Hor dira ba, San Juandarrak ere lanean. Eta atzo oso ondo aritutako gizonak, Aresekoak izango dira orain irteera. Dagoeneko ubera pasaz, eta 51 bat paladan, San Juan. Ontzi hori, azkardoa. Azkardoan ez. Hemen irteeran. Santa Olalla da Lubre traineruarekin, Areseko gizonak, entrenatzaileak, badu orendikan askotan, jarduten da, barruan baina kanpoan da Jose Manuel Pelaez. Aldaketa bat egin du, Estriborra espaldan gaur Álvaro Gartzia. Rascado Patroi.
Zarraun eta ezberdinak, ie etzan gabe ikusten duzu, Mikel. Hasierako txampa honetan. Eta gero ere gutxi etzan, bestea baino gutxiago bai behintzat. Eta Robiko Nogeraz ikusten dute Ababorren, baina beste guztiak lehen jardundakoak. Bai, zaipatu genuen. Reborido, Saavedra, Pedro Carro, Loureiro, Lucas Otero, aurrekalaria pentsa. Bai, Teijeiro. Bai. Bueno, tarte oso txikia, Segundo bateko tartean dira, traineru dena. Zer diren kontuak, Atzo ze aldaketak eta Atzo lehenbiziko ziaboan 10 segundotik gora bat ziren. Han, txapelak, bai. Lau eta berrogeita hemezortzian gelditu dute kronometro. Y vámonos juntos. Dame 20 de bloque ahora. Ahí. Momentuz, San Juan errenta hartuta Aresi segundutxo bat, San Pedrori beste bat, txapelari ere bai, eta Santurtzirekin parekatuta. Playoffaren Zan nahi du, Santurtzi ari dela, logikoa da, dena emate hasieratik. Mikel, azte honetan saleren batek planteatu zidan, puntuka zerratik, esan litzake justuago denborak batu eta bizeraren denbora batuk eta horrek emango lukeen sailkapena esan litzake justuagoa. Bueno, hor jartzen dut, ez dakit erantzunik, Baina hori mugara eramaten badugu, ligan ere orduan hori proposatzen du. Beste horren beste egin beharko luke, ez? Orduan batu egingo ditugu, 20 denbora guztiak, ez? Bueno, Pela ez jauna entzun behar dugu Aresekoen entrenatzailea. Mismo tiempo que San Juan ahora, mismo tiempo que San Juan. Muy buena, sigue ahí. Bueno, une honetan ja ez. San Juanek segundo bat, Aresi, Santurtziri, San Pedrori eta bi txapelari. Txikia da, baina errentatxo hartu du. Barruko kamaratik hor, biankekoen artean hor, zintare emate oso ezberdina ikusi dut. Begira hor zinta bat nola da, zinta zuria, hori batetik eta kontrankean baborretik doan Daniel Vázquezek, hor trapuren bat edo zirristatzeko ere. Bueno, bakoitzak bere ohiturak. Santurtzi, oantxe. San Pedrok 4 eta 54, Santurtzik 4 eta 55. San Pedrorena da beraz orain hor erreferentzia. Halako egunetan batez ere, favorituenek eta dena alde dutenek, nolabait ere, aberiarik ez egitea izaten da, eta hori ziabogetan. Aurten Lasurtegik berak, Mikel Zerra esan zegoen, elkarrizketegik bera joan da. Zilarrezko domina irabazera zigoala klimen izaten mentzuen. Ez errezpuzkatzea, hori txepere bildurra. Hain urbil ikusten duzunean garaipera. Hori da, eta hauek ere, segurutik behintzat. Gauza gertalitezke, baina alden neurrian, minimizatu egin behar da. Aukera hori, edo arrisku hori, Bismari Lasurtegiri eta San Juan dar guztiei gaur agur bero bat hemendik eta eguna ondo doan, ondo bukatzen den. Hemen haien trainerua lanea. Ziztiagak, 4 eta 53, orain arteko onena, baina tarteak oso txikia dira, San Pedrori eunenekoa bakarrik, 28, Ziabogan, Santurtzi gero, segundu batera eta txapela 4. Eta San Juanek Aresi orain bi segundu. San Juan orain momentu hontan garbi da lehen postuan. 3 aurkari 2 segundu tarte ederrarekin utzi ditu hor atzean eta txapelari 5-6. Vamos a ir desde proa. Las campeones. ¡Ahí, 10 cebolla! ¡Vamos, duro ahora! Marreko askatu du, txapelako, raskadok. 2, 3, 4, 5. Eta Aresek altxorra badu, baina ezin du lo hartu, Orain dauden tarte txiki hauekin, pentsa ezazu, 4. izan daitekela. Estutuko dute, seguru. Beharko estutu. Bai, 4 eta 56. 4 eta 56, 4. litzateke. Hori da ba.
laugarrena litzateke, San Juan aurrena. 2 puntu jasoko lituzke eta 7 joango litzateke. Santurtzik 4 jasoko San Juanek lituzke. 9 eta Santurtzik gero bestea da berdinketa guztiak Aresen alde joango direla atzo honena izan zelako, ez? Hori beste puntu bat izatea da. San Juanen tartea gora doa. Aresi 3, San Pedrori 3, Santurtziri 4, Txapelari 8. Pixkanaka nabarmen txapela galtzen denbora. Eta bigarren erdian, seguruenik joera hori areagotu egingo. Lan erditara hurbiltzen txapelakoak. Zia aldatu da, Zera ingo duziago batik. Zabalegi. 9 eta 56 lan erditan txapelakoentzat. Hor beste San Pedro bat ari gara ikusten. Bai. Aurten ikusi dugu, maila honetan. Behin baino gehiagotan, askotan. Guazen Aresekoen prestatzailea entzutera. Vale. Ahora mismo, Hugo, vamos segundos. 3 segundos detrás de San Juan y mismo tiempo que Santurtzi y San Pedro. Bueno, bai. Akizurrik izan gabe. Bueno, orain momentu honetan albisteak hobeagoa dira. Haiek 3 segundura dira, Santurtzi eta San Pedro laura, txapela 10era. Hemen da Libia. 27 paladatan. Oso. 9 eta 58. Azkarrazko, oso ziago azkarra, Amore eman gabe, urrukalari, hori txalogarria da. Atzo zaplasteko hartu arren, gaur lehiako. Ares kokatu da orain bigarren, San Juan denborarik onena markatzen, Aresi 3, Santurtziri 4, San Pedrori 5 orain. San Juan bizi arra honen, beste palada bat. 37 palada. Santurtzi ziagogan. Bai, Santurtzi badato. Lehiakor, Santurtzi. Bai. Zailtasunak izango ditu, ematen du 3. postutik hor gora egiteko lanak izango dituztela, baina itxura ona ematen ari dira. Abuztu osoan eman duena. Bai. Oso antzekoa, bide batez. Ja, orentxe. 9 eta 58. San Pedroren denboratan. San Juan. San Juan orain zubipetik pasatzen. Eta Galiziarren ontziragoaz. Edo ontziko arduraduraren ingurura. Hugo, la acabamos de recuperar. 1 segundo a San Juan y vamos, 1 segundo delante de Santurtzi y 2 delante de San Pedro. Hor lasaituko da, patroia. Orentxe ari gehitu lanean. Hor lasaituko da, patroia. Bueno, ja orain. Baina asistiagak. 9 eta 58, Santurtzik eta San Pedro. Begira, paladarik ez du alduko asistiagak, begira, Paladarik aldu gabe. Zast. 9 eta 54. Zenbait entrenatzaileri joera hori ere etzaile gustatzen, alegia, hainbeste apuratu gabe, palada galtzea ez dola inoan esaten dute. Konfiantza handia behar du bere buruarekin, hori da. Bueno, estutu da, San Juan eta Aresen artean 2 segundu gaur Arroxen alde. San Pedro laura da, Santurtzi 5era, txapela 14. Santurtzi nola hirugarren kalera joan da, nabarmen, Santurtzi. Joseba Muñoz, hay que encender motor. Dígina más. Ares, beste segundu bat urbildu da, San Juanek Aresi bakarra, segundu bat. San Pedro laura, Santurtzi 5era. Eta hemen dator Ares. Maniobra egitera, lan erdita. Elkarren gainean izango dira. Zabaltxo. Segunduren bat junda hor kareletik. Bai. Korrontea gora, eta izia ere bai. 9 eta 55. Zirteran 2 segundu izango dira. Guazen entenatzailearekin.
Otro segundo más delante de San Pedro y Santurtzi, Hugo. Solo está San Juan y nosotros. A 2 segundos San Juan. Bai, baina, Ziabogan bi segundo galdu ditu. Bi segundo, batera sartu zer den, eta hiru orain atzetik irten. Eta nora irten gainera, oso zabal. Equipo, a 1 de San Juan. Allá viramos a 4. Síguele. Begira patroiak, San Juan segundo batera dugu. Ba, orain irura. Más al muro. Ahí. No, fuera. Ahí. No te metas tan a babor, Hugo. No te metas tan a babor. Remale. Bueno. Remale. San Juan orain. Eta Aresen artean, bi segundo. San Juanek. Ahí va. Errenta badu. Eta Jolarrak, Mikel. pitin bat erortzen ari dira, arriskua sor dezaketenak. Hau da, San Pedro eta Santurtzi. Eta referentziak ere jakingo dute dagoeneko, Hori da. horrek ez dira lagunduko. Atzoko lehenengo biak gaur ere, trukatuta, baina lehen bi postutan ditugu. Eta ematen du, baiestatuko dela hau, hemendik aurrera, indarrak agortzen eta esfortzu handia eginda. Normalean gainera, postuak errekuperatzeko premia horrekin abiatzen denak dosifikatze hori zaila du, ez? Oso zaila. Begira txapela. 15 eta 26. Berriro ere izango du, Mikel, playoffak etorri eta Bermeon 3 laurdenak erabakitzen dira. Zergatik tarteak direlako oso zabal. Baldintzaietan oso zaila da, pare-parean ibiltzea. Urtero, berez da oso eremu teknikoa eta atzoko giroarekin pentsa. Bueno. Zein izango da azkarrena, gaurko honetan, erlojupeko lan honetan Ibai Zabalen. San Juan edota Ares, hor dago lehia. San Pedro zazpira, Santurtzi pitimat erori da, 10 eta txapela 21 atzerapenarekin. 15 eta 11 azken Ziabogan, San Pedro. Aberiarik ez badute egina dukat. Aresek eta San Juanek, Mikel, inolako ez duazunik gabe. Ea zer dioen Pela ez jaunak. Métete más a babor, Hugo. Un pelín más a babor. Hemos recuperado un segundo San Juan. Troiari, bere norabideari buruz, ez, ematen dio. Ez da izango, Mikel, eremu hobeagorik hau baino, entrenatzaileak norabidea markatzeko. Non? Bizkaia zubian, han eremu osoa garbi ikusten da, korronte buruak, zirimolak eta lakoak, eta entrenatzaile asko eta asko antxe jartzen dira. Bueno, finkatu gabe daukagun postua, gaurko 3. da. San Pedro eta Santurtzi, hortxe bien arteko burruka hori. San Juanek Aresi 3, hemen maniobran, Sotera. Horrentxe, 15 eta 13. San Pedroren atzetik 2 segundo. Bai, 2 segundo. Atzo, Santurtzi 3. izan zen, San Pedro 4. Gaur, momentuz, San Pedro 3. postuaren jabe da. San Juanek 4. segundu bat bai, Aresi. Garaipenarekin errematatu nahi du, ez, gaurko jardun hau. San Juan darren ontzia. Eta atzo, Aresek San Juani segundutxo bakarra atera zion. 37 palan eta zenen ongi ikusten den tornetik. Ubera pasaz oraindik. Hemen San Juan. Bai, segurutik. Lasaitasune hartuko dute, azken Ziaboga Bai. egin eta gero, 15-0 bat. Gozatu bestelanik ez orain. Sufritu ez, baina gozatu. Hau, momentua San Juan darrentzat. Ares atzetik, 4 segunduko errentarekin bukatuta gainera, berdinketa izango dute, 9 puntukin, eta errenta honi esker, aurrenengoa playoffeko garailea, hori ere ohore bada, San Juan darra izango dira, San Juan darra. Bigarren luze oso hona egin du, Aresek, menkoranzkoan. Hor, San Juanen ari nintzen, etxabe ikusten, bigarren tostan. Bai, familiarentzat, baina, arraunean ez dakit, arrebaren eta itaren gestopera ezote daukan bukaeran. Benetan, esan behar diot, Juan Marin. Eta ama, batelera izan dako ere, Jauna, Inez, gaur. bai, atzore, bai.
Atzo ere bai, agurtu genituenan Bermeo aldean da posten gara, egun ederra dira, familia osoarentzat. Gehiago bere heldu dio ba. 15-0-5. 4 segundu eder, Arrosen alde. 2, 3, 4, 5, 6, Diferentzia gora doa, San Juanek aresi 5. 9. Santurtzik aurrea hartu dio une batez San Pedrori, orain 14 dira, 14 segundora, txapela minutu erdi galduta. Hori da, Mikel, gaur ere bultaka txapelak minutu erdi galdu. Erlojupeko ontan, Ibaizabalen minutu erdi galduta. Kale beretik joan da. Uste baino, apalago. Ados. Eta orain abek lasai ez nola ba, lehiatzen, baina lasaitasun puntuarekin bai. Erotu Bai, gabe. ansiedadarik gabe, bai, baitakite txartela eurena dela. Bai, ez dago arriskurik. Ez da emakumeen lehian gertatutakoa. Ea ba, goazen Pela ez jaunarekin. 7 del tercero, Hugo. Es cuestión de ganar el playoff, va. Ara. Playoffa irabaztea, helburua. Txapelak amaitu du ba, bai orantxe. 20-18. Urrengo urtean itzuli eta berriro saiatu. Hori izan behar da mutila hauen erronka. Orain, oporraldia hartu. Txapelak 20-18 bukatu dute lana. Hemen dator San Pedro. San Pedro tarrek maila galduko dute, baina lehian, burrukan. Bai, gaur beste itxure bat emanez. Alde horretatik, kirolariak badaki, beti ezin dela irabazi eta Animo, San Pedro tarrek. herritarren babesa behar dute orain mutil hauek, denboraldia latza izan da eta haientzat. Eta hasi eraikitzen, urrengo urteko kuadrila. Bai. Bai San Pedro, 20-0-2. Arraun elkarte handia historikoa da San Pedro, irtengo da, seguru baietz. Orain kolpe hartuta, baina egingo dute gora. Zele aurrea da, San Pedro tarrek aldu duten urtean. Nork maila lortuko, eta parekoak, auzo herrikoak. Bai, alaxe da. Kirola da. 2018an, itxizan San Juan, orain gora. San Juan Berroi paladan, sarritu du, Santurtzik ere. Bai. Santurtzi azkenean, San Pedroren denbora hobetzeko gai izango da, ala dirudi. Txampa bikainean, 20-0-2 San Pedrok. Santurtzi oso ongi bukatzen. Santurtzi ere oso ondo bukatzen. Hori da, kirolariaren sena. Segi mutilak, segi! Bai! 19 eta 49. Orain arteko datu honena, San Juanek 7 segunduko errenta aresi. Está hecho el ascenso. Solo queda ganar. A 8 y 10 del tercero. Y si San Juan nos está metiendo, pues no les vas a decir nada. Vamos a ir a por ellos. Ara, ez esan ezer, segi lanean. Normala, guztiz normala. Lasaitasuna eman patroiari. Hemen da San Juan. Eta badakite muga zeharkatu eta beraiena dela. Denborarik onena markatuko dute. Hemen da RK. Hau da San Juan. Bai, 19-50 bat. San Juan darrak Eusko Laben ligakoak dira. Aze nolako demoraldi egin duten. Talde eraberritua Joseba Fernandezen agindutara. Eta hemen da berriz ere goi-goian Kolore Arrosa. Unkituta, negarrez, elkar bezarkatzen, nola espa. 7 segundu bizkorrago, gaur Ares baino, puntotan berdindurik amaituko dute, baina playoffeko nagusi bezala igoko da, Pasai Donibaneko ontzia. Argi denbora, meretzi minutu eta 41 segundo, marea erdian. Eta hemen dator Ares. Txapela kenduko dugu, hauek egindako lanarekin ere. Erori ziren, jarraitu dute, eta itzuli dira. Hemen da Ares. Azken txampan, bai Ares. 19 eta 49. Ares ere,
Euskolabe Ligan arituko da 2025 urtean. 9 puntu San Juanek, 9 puntu Aresek, eta esan dezagun Santurtzi playoffeko 3. izan dela 6 punturekin. San Pedrok 4 guztira, txapelak 2. Atzoko lehen 2 postua trukatu eta 3. atzera errepikatu eginda. Jaun Andreok, hemen da Joseba Fernandezen irifarrea, bere posa, bere gazteekin, herrira itzuli eta begira zer lortu duen. Kuadrilla gora! Lehen ere bai eta orain ere bai, handia egin du Joseba Fernandezek. Non eta bere herrien. Hau da posa, Jaun Andreok, arroxak, herrian orain irudiak ikusten ari direnentzat, zorionik beroena. Baita ere Galiziarrei, Aresekoek asko adirazi dute, asko erakutsi dute, asteburu honetan, lehiakorrak direla, burrukarako etorri direla, merezi dute bai guztion zorion beroa. Eta aurrikuspena, bi talde hauek urrengo urtean proiektu sendoarekin igoko direla. Bai. Itxura hori dauka behintzat. Eta denborei erreparatu. Euskolabe Ligaren bekalde hori nahastu egingo dela. Bai, bekalde erdialde. Bekalde erdialde hori. Hor, 6 postutik bera, urruka handia izango da. Bai. San Juanek 19:41 eta 12, Ares 2 19:48, Santurtzi 17 segundora, baina 20 bera, San Pedro 4, txapela 5. Zailkapena orain, San Juanek 9, berdinketa apurtzen da, 2 egunetako demorak batuta, lehen postuan amaitu du San Juanek playoffa. Ares 2, gero Santurtzi, San Pedro eta txapela, urrengo urtean, 2. mailako ligetan. Aurrera Eritz Hernandez. Gurekin baitugu San Juaneko arraunlari Ander Makazaga. Ander, sinetxi, Euskolabe Ligan zaudetela? Bainikan ni uste kostatu ez gola pixkat sinistia, baino bai, egia. Azkenian bete dugu, hainbeste urteta geho, eta ze esan, eske ez dakatitzik. Zaleak, herria, zuek ere bertakoak, ezaiguzu, ez duzu hitzik, baina nola sentitzen zara pertsonalki, arrotasuna pentsatzen dut izango duzula barruan, ez da? Arrotasuna bai, urte pila goaz, jende pila bat egon da hau lortzeko, bai entrenatzaia, bai arraulariak, zehazki ez da izan bat urte, baina danak eongea momentu honen zai, dana urte guztia balio izan dute hemen eoteko, eta hori, gaur herria nola etorri den atzo bai, ostiralean kriston indar eman ziguten, eta izugarria da, ez, denak batea, ez, berriro sentimentu arroxo hori ikustea, mare arroxo ikustea, unkigarria, bertan. Josebak aipatu zigun, prez zeundetela, San Juaneko traineroa prez zegoela Euskolabe Ligan egoteko, eta presioak presio lortu duzue. Ni uste, txandakua urte pilagoaz, azkeneko 3 urtea bat ez oso onak izan dira, igual ez du aukera auki onaino iristeko, aurten bagenekin pres ginela, seguridade hori genekan, tentsioa bai, baino lortzeko tentsioa ez urduritasuna, eta hemen gaude, demostratu dugu, atzo segundo horrekin gatu ginen goguakin gaurko, eta gaur dana bota dugu lehenengo postu lortzeko. Ander, ikusi zaitut, negarro baten, hori berere musukatzen ez dakit norbaiti eskaini nahi diozun gaurkoa. Lehenengo eskaini nahi nioke, esan dako hain arte hondien entrenatzaile, arraulari, laguntzaile guztia, txiripi, Arrieta eta beste guztiak, hondianak beti hor gauza egiten atzean, igual behin aurpegi asko ikusi gabe, gaur etorri da jende guztiari, eta hau bereziki nire aitona eta amaitaren katea dira, eta hain goian egongo dira ikusten, lortu dugun guztia, eta behi ere eskaintzen dira hemendikan, eta eske ez dakat gehiago esateko. Ander, zorionak disfrutatu, datorrutean marea arroxa Euskolabe Ligan izango da. Mi esker. Zoriona San Juan darrei, izango da ospakizun aparta gaurko honetan, eta goza dezatela. Baita ere, Aresekoek, alegin handia eginda berriz goian dira, eta gure bultzada, Santurtzi, San Pedro eta txapelakoei. Hau da, beste aurpegia ez, eta kirolaria denak aurrera egin behar du, sufritu, orain egiten ari direna,
elkar bezarkatu eta elkartasun horretatik eraiki berriz urrengo San Pedro. Aurrera zara! Asier Karbaiedarekin nago hemen, San Pedrok maila galdu du eta unkituta ikusten dugu entrenatzailea. Decía que te vemos pues emocionado, ¿no? Como es lógico y normal. ¿Qué sensaciones tenéis ahora mismo? Bueno, hemos salido a pelear, hemos peleado, lo que los chavales han dado el nivel. Han sido mejores, hay que felicitarles y es lo que hay. El año que viene lo volvemos a intentar y esperemos estar pronto otra vez en la primera. Sí, los hemos visto a todos ellos muy emocionados, pero el mensaje era ese, ¿no? Volveremos. Sí, el mensaje es volveremos. Sabemos que teníamos que estar más arriba, pero bueno, las cosas han sido así, hay que asumir lo que ha pasado. Sabemos que nos han ido a buscar, nos han encontrado, pero bueno, es lo que hay. Eso es el remo. Asier, ánimo. Muchas gracias. Venga, mi esker. Asier Karbaida. Oso nekatuta bukatu berromen du, Mikel, eta berak izan zidan ez, jarraitzeko asmorik gabe, ez da, zerra ofizialekin, baina horixe, Karbaiedak. Karbailedak gora eraman nahi zuen ontzia, eraman du, orain ezin eutxi, baina ezin uka egindako alegina. Eta batek hori egiten duenean, bai, ni txapela kentzen dut, eta atzo eta gaur esan dakoren inguruan, bat nator ein handi batean, bila joan zen. Bueno, igoera lortu duten bi ontzien azken irudi zoragarri horiek, azken alegina, azken palakadak. 15 últimas. ¡Ay, más! ¡Ay, mis! ¡Ay, Menú! ¡Síguela! ¡Síguelo! ¡Sigue 6! ¡Sigue Tospin! ¡Última 5! ¡Va! ¡Míratea! ¡Míratea! ¡Cinco más! ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! ¡Hostia! ¡Joder! Venga, veo después. Hor da hor, Galiziarren posa. Eta laizzer izango da haiekin Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitugu. Aurrera ba. Daniel García, arraunlaria Daniel, parabén, zorionak. Muchas gracias. Bueno, cuéntame, ya habéis recuperado el aliento. Te comentaba fuera de cámara, habéis entrado de meta y no habéis celebrado, pero ya cuando habéis recuperado un poquito, entonces ya se os ha escuchado algo más. Sí, no teníamos más. Acabamos desde el puente para adentro porque sabíamos eso, que quedaba un minutito y lo dimos con lo que pudimos, pero muertos. Una regata muy exigente, sin viento, casi el liso del río que se hace más duro, se nos hizo dura. Es verdad que, bueno, llegabais hoy con un buen colchón, después de haber hecho ayer una muy buena regata. Eso imagino que habrá dado un poquito de tranquilidad a la tripulación. Sí, sí que es cierto que los 5 puntos te dan esa calma. Sabíamos que en el primer largo, un Santurchi, un San Pedro, mismo el Chapela, en el primer, segundo largo nos iban a meter el miedo en el cuerpo porque iban a salir a morir. Y fue lo que pasó, o sea, teníamos referencias fuera de que íbamos más o menos iguales, pero lo habíamos hablado en tierra. Calma y a lo que hemos venido, o sea, a nuestra remada, y es como mejor resultado íbamos a sacar. Y a medida que fue avanzando la regata, pues fuimos poniendo las cosas en nuestro sitio. Dani, Ares en la Liga Euskolabel. No sé si estáis preparados ya para la kilometrada que supone eso. El año que viene ya sabemos el esfuerzo que hacéis los gallegos para llegar hasta esta parte del Cantábrico. No sé si estáis preparados, mentalizados. Bueno, ahora mismo toca celebrar con la afición, descansar el tiempo que se merece con la familia y después, a partir de octubre o noviembre, ahí nos pondremos a ello. Muy bien, pues a celebrarlo. Parabéns, Dani. Muchas gracias. Zorionak, Areseko arraunlariei. Eta San Juan darrak ere hortxe, herritarrak gazteak laguntzera. Hau da ba, playoffak eman diguna. Alde batetik, Astillero eta Zumaiaren posa emakumeetan, gizonezkoetan.
San Juan eta Ares. Eta bagoaz orain iragarkietara, eta berehala denboraldiko azken bandera izango dugu jokoan. El Corte Inglés bandera. Berehala gatoz. Agur bero bat, ikusentzuleok, hemen txegara Ibaitzabaleko estropada eremu ospetsuan, hemen Bizkaia zubiaren inguruan eta begira. Ze momentu, Ze momentu aparta, orain San Juan darrak lehorreratzen. Igoera lortu dute. Kirolariak, Mikel, kirolari izan nahi du beste horrelakoak bizitzeagatik. Hori da. Denek ez dute lortzen, momentu benetan unkigarriak herriarekin bat eginda, helburuak beteta, taldean gainera, ospatu bezatela. Hori da. Elkarteak, herriak. Hori da, gazteak, veteranoagoak, danak bat eginik. Honen atzean beste sufrimendu asko dago. Askotarikoak gainera. San Juan darrak, Aresekin batera, Euskolabe ligara datorren demoraldian. Horda, Joseba Fernandezek zenbat aldiz azpimarratu duen, endika zalduak egindako lana, bai. Eta hasieratik. Hemen gazte belaunaldi oso ona dago, Oso. Eta izan liteke gaur egun arran munduan dagoen proiekturik erakargarrienetakoa San Juango. Sinistu egin dute azpiko lan horretan, eta belaunaldi batekin topo egin, edo belaunaldi bat zaildu eta landu egin dute, eta orain Eta emakumekin ere, beste horren beste egiteko bidean dira. Bizkanaka, pausoa. Gereioren emakume. Bai. Bueno, el Corte Inglés bandera. 50. Bandera jokoan. Eta lehen txandan, arituko direnak, 5. postutik 8. gora ditugun Arraun Elkartea sailkapenean. Lehen kaletik Lekitxarra izango dugu, 2. Getari, 3. Hondarribia eta 4. Ondarroa. Eta izia, gora, Mikel, nabarmen. Zea, ufadatxo eder batzuk izan dira, eta irterako balitzak ikusita ederki antzematen da. Ezberdina dela egoera. Ze pisua, Bizkarra orain motxila harinarekin, Joseba Fernandez entzat, klubeko arduradurentzat, eta kirolarientzat ere bai. Aurrera Sara Gandara. Bai, hemenago Joseba Fernandezekin, pozarren nola ez zorionak. Ze zapore dauka igoera honek, Joseba? Imaginatu, ze zapore daukan, herriko traineruan, horren beste urte behan egonda, jende asko hor 6 urte borrokan, momentu latza pasatzen, eta historia hau daukan talde batek, gogorra da, solako herri baten, ikusi nola bizitzen den Arraunketa San Juanen, ez? Eta, momentu latza pasa ostean, ikusten genuen aukera sortzen nahi ginela, eta, horrek bai ikartzen du presioa, tensioa, eta, nahiz eta txukun ibili, nahiz eta ondo ibili, sensazio sinoekin, eta aurrekin darra zegoen, eta, dena hautzin dartara joan dena pozarren. Aipatu duzu zaleak, zer esango zenik zalei? Hau da pasada bat. Denak zijoazen Arraunian traineruan, hori 3. luze hortan, denak indoazen hortiraka. Eta, denak etortzen dian gurekin ospatzera, herrian kriston jaia motatuko deu, eta, disfrutatin bar deu. Hor goi mailako Arraunketan, disfrutatin bar deu, gure bidea jarraituz, gure proiektuakin, gure gazteekin, eta geho eta hobeto, eta gora behi da, aurten ja egon geha, traineru honenekin lehian, tanda berean, Espainiako txapelketako final hortan, eta, espero dezagun bide horretatik jarraitzea, eta zergatik ez, noiz baita agian bandera hondien lehian egotea.
Ez dizut denbora gehiago lapurtuko, zei gozatzera, zoriona. Eskerrik asko zara. Joseba Fernandezen posa. Zer esan duen, gazteak, gure bidea, bandera handiak. Bai. Horrela da, arrobiarekin lan egin eta aurrera segi. Hor bakarra ematen zute dute putzula bota behar, Mikel. Eskatzen du, alako egunak. Bai, hala izaten da. Hala izaten da. Hor daba, San Juan darren posa, San Juan eta Ares gora. Eta orain lanean, El Corte Inglés banderaren bila, Hondarribia, segundutxo bateko errenta hartuta Lekitxarrari, Getaria eta Ondarroa 2 segundora. Begira ze kolorea duen hemen jaialdeak. Eta bakarra orain. Eta orain hasi eta... Estanda, Miguel. Hori da, herrira itzuli, bidaia bera. Eta Baskaria nolako harmonia. Aizea, 15 kilometro orduko orain. Hondarribia, txanda kontrolatzen. Lanean hasi direnetik 1 eta 40. Lekitxarrari segundo bat, Ondarroari 2, Getariari 3. Hemen ditugu. Bueno, aipatu dugu, Mikel, 4. kalean nabarmen gaur honena. Eta horrexen bila Hondarribia. Ondarroak usten dio neurrian noski. Bai, eta zein egokituko gero Orezko txandan 4. kalea. Marka bila 14. garaipenaren bila arituko den Urdaibairi. 2 segundotxo orain. Hondarribia Lekitxarrari, Ondarroa ere bai, dira. Hondarribiari gara ikusten Miguel gaur Fernando Ruiz. Hor, horretostan. Egia zutzi du kanpoan, Azkeneko denbora bolara, luzean, estropada gutxi jokatu dituenak. Dela linde, patroilanetan. Bai. Makur eginda. Eta zeran ere, Ondarroan ere patroi aldaketa, Bai, gaztea, Xanet. Xanet. Atzo genero zela ja, gaur Xanet Jimeno, Iñaki Erraztipirare lehorrean geratu. Hor dituzu San Juan darrak bien bitartean, trainerua bizkarrean hartu eta segi. Bueno, Hondarribia 4 segundo eder, Ondarrutarrei. Getaria, bigarren kale horretik sufritzen. Gaur bigarren kale hau, negargarria da, nire uste. Makur eginda. Ez dio kenduko distirarik Getariarrek aurten egindako lanari. Ez, baina Peñon, ona etorri estropada jokatzera eta asterako jakin. Dezente kaskarragoa dela, eskapurik ez duela eta... Bueno, estropada jokatu behar. Alik eta duintasun handinarekin. Ez baitu horrek eskapurik, hoi euneko eunean. Gero hori joarituko da, kale horretatik. Orezko txandan, Zierben alen kaletik, Orio bigarrenetik, Donostiara 3. eta Urdaibei 4. kaletik. Gaurketarian korpa basa gazti. Euskarantostan, Zelaiaren anketik, Angie Etxaniz ere bai, ez du horrezpaldan. Jon Larrañaga hortxe. Jokoa eta tostak banatuz. Hori da, estropadak ematen, urte osoan lanean jarrun direnei, eta horretan, Larrañaga maitsua da, Bai, aurten, bai. Asteuka ero, zenbat. Gutxienez, 3 aldaketa bai, gutxienez. Askotan 4 da 5. Atento, Rafaga, bai izen. Begira izea, 22 kilometro orduko. Ufada indartsua benetan. Zeren kontra eta korrontaren kontra. Hemendik zeago gara, denok potentzia. Ni markatuko atakia. Iker de la Linde patroilanetan gaur Ama Guadalupekoa. Hemen Antiguako Ama. Bueno, Carrillo hanketik ikusten dugu eta San Juan darra izan da, posik izango da, Urgi ondore bai, eta... 6 segundo eder. Hondarribiak Ondarroari. Lekitxarrak 10, Getaria 12. Ea ba. Maniobra. Oso abantaila zanguratxua. Nikolak. Post 0-4. Lekitxarra txukun, lehenbiziko kaletik. Post eta 11 Ondarrutarrentzat. Lekitxarrak 5 eta 15. Getariak 5 eta 16. Une batean iritu Jurgi Gorostiza. Lekitxarrak horrekalariak 2 hanka jarri dituela. Karelaren gainean.
Antigua lerara. Gogoan alduzu, Mikel? Nola jartzen ziren? Bai, Jose. Ia zutik kaelaren gainean. Tarteka batzuk, Raul Garziara ikusi genuen, bai, tarteka batzuk. Lehen, lehen bai. Hor arrazki ikusgarria badira. Baina, gauza bada hori egitea ibaian, da beste bat, itxaso zabalean, Mutiak, golpe batekin. Euren gorantz. Voy a marcar 10 paradas de golpe espalda. Ardiaren bila, kanalaren bila, ubidearen bila dena. Zazpi segunduko abantaila, Hondarribiak Ondarroari. Gogoratu Hondarribiak zer duen jokoan gaur. 163 puntu ditu, Oriok 164. Orioren aurretik bukatzen badu gaurko sailkapenean, bandera bat irabazita duenez, Oriokoa, alegia, berdinketa haien alde hautsiko litzateke, 4. postu horretaz jabetzen. Kale hobea badu, horren Hondarribiak ere Oriok izango duena baino, baina txanda ez dut uste. Porque Getariak kalez kanpo, zuria, Getariari zuria, Iaunax, aldeintzak hortik. Zuzendu berko du. Zikolore, urdina. Ongi, hartu, ni ados. Zuzentzen ez badu urrengoa, atera beharrekoan nire ustez, beste kolorea duena. Baina aldatu duta eskuan jarri dut, zuria zan berriz, baina bai. Zirte osarti behar da. Segi zuriarekin. Beste abisu bat. Bala horiek metro batera dira, mugitu behar dauka unesek. Metro bat besterik ez. Baina Ondarroa begira, orain Getaria bere kalera joateko, Ondarroa dago, bere kalean. Hau da jokoa, aurretik Hondarribiarrenta zabaltzen ari da, 9 segundo. Lekitxarra bere kalean, Getaria bere kalean, orain Ondarroa, jokoz kanpo dabilena. Orain abisua izatekotan, Ondarroarentzat behar du. Ian ondabiltzan. Lekitxarra ondabil orain. Lekitxarra alduena. Lekitxarra kalez kanpo. Lekitxarra kalez kanpo. Ez. Lekitxarra. Abisua bestaldera da. Orain Getaria bere kalean dabil. Eta Ondarroak ez dion basurik egiten. Lekitxarra mugitu behar du. Inor mugitzekotan. Bueno, momentuz ematen du tartea oso handia espada ere. Gauza baretu direla. Orain txarra Lekitxarrarentzat era bat estriborrera joan beharko du. Bueno, Getaria hor burrukan sartu da, Ziabogan atzetik zen, baina orain 3 oso parean dira. Aurretik Hondarribia. Orain segundu batean Lekitxarra, Ondarroa eta Getaria. Eta Ondarroak eta Lekitxarra Mikel maniobra egin behar, Ziaboga hartzeko. Getariak ez. Zalaparta pixka bat somatzen dugu, hor ontzi barruan eta azpikaldetik entzuten da. Hondarribia erlojupeko lanien ari da, eta atzetik burruka bizian Lekitxarra, Ondarroa eta Getari. Sentsazio horiek arraunlariarentzat kontrarioa hain gertu gutxitan ikusten hemen bezala, nola betere arrotzen du. Ikusi hortxe, 2 metrora eta... Nola? Venga, segi, bagaitu, segi. Bururi galdu gabe. Aurrea! Ziertan ababorretik gaur, Fernando Ruiz Cantabriarra, Hondarribia. Kalea irabazi dio, Hondarribiak Ondarroari. Eta sekula jakiten ez denez, bandera non dagoen, narrantzala hona dira, eta irabaz dezatela txanda. Bueno, horrezko txandatik kanpo etorri zen, bandera, aurten hori jo, Hondarribiarrentza. Ja, zabatillatzen du nahiziak, Lekitxarra ongi, 9:46 lan erditan berdeentzat. Oso Lekitxarra, Getaria eta Ondarroa. Ondarroak niretzat ziagoarik honen. Lekitxarrak 9:55. Getariari segundo bat gehiago, 56. Ondarroari 9:57. Orain Getariak zer egin behar du, Mikel. Getariak, laugarren kalera, 3. laugarren kalera joango da. Unaiz, estriborrera jo du. Equipo, este es nuestro largo, Ahora es zure largoa.
10 segundotan da, Hondarribiarren errenta. Begira Hondarroa. Bazer dena miatuz. Bai. Getari ere bai, laugarrenera. Ongi. Metro askoz gehiago, bide galtze handia. Baina, hortxe da aurkariekin gainera. Gero ere, balitza bilatu behar. Hor laugarren kaletik bigarren balitzaren bila joan beharko da. Gero kale zozketaren inguruan, Mikel, laugarrena, hirugarrena baino bea. Baina, ondoan nor daukasun alegia. Hirugarrengo kaleko nagusiak laugarrengoari kale irabazten badio, hirugarrena, laugarrena bezain edo bea izan daiteke. Bueno, aizea 10-etik gora, 13 kilometro orduko hori. Hor dira Hondarrutarra. Ongi Getaria, Bai, lehian zartuta. Lehenbiziko luzean. Horra, Mikel, 3 segundo Getariari bi advertentzia direla eta. Bueno, oparitxoa. Takit, nik ez dut ikusi. Txardangoa. Enuen azpaldi ikusi. Hor begira, brankaldean. Ibai aldeko estropadetarako. Azpaldi ez genuen, lehen beti egiten zen, hor plastikoren bat edo harrapatu ezkero. Guadalupikoaren brankan. Hondarruk utzi bate galdu du. Tenemos oportunidad de bandera. Ara. Hori ez da baztertu behar. Ez da baztertu. Nepalea. Metro bat gehi azkarro, Txani. Naix, hortik alde. Bai. Epailari kaso pixkatu inbertzaio. Hortxe, dagoeneko, bueno. Zidio bere kalea. Hondarroa. Nik uste dut patroiek alakoetan kozatu ere egiten dute. Eta gainera 600 metro, poliki baliza bilatu inber da. Begira norabidean, noratua Hondarroa eta noratua zen Ama Guadalupekoa eta batez ere esperantza. Hor askoz ere korronte gutxiago baitago. Ibai, oiazko. Los 13. Hemen ba, Hondarribiarra. Mikel, lehenbiziko ziagoan, Hondarribiak Getariari 12 segundo ateratzen zizkion. Orain 10. Tatua, Alegi, azkeneko 8 minutuak Getariak Hondarribiak baina azkarra. Metro teixente gehiago egin da. Bai. Zurrun biloa. Laugarren izan da, hasieran Getaria eta orain bigarren. Eta gero etortzeko kale hona du. Beno, gero 3 segundo, gehitu behar dizkio. Zigorra dira. Eta orain begira Hondarran hondi datorren. Hortxe, korronte burua, hortxe zurrun biloti libre horrentxe. Jaun Andreok, el Corte Inglés bandera jokoan, eta Portugaleteko udalaren saria, demoraldiari errematea emateko, gero, ohorezko txandan gogoratu, Bermeotarrek 14. garaipena dutela helburu, kopuruari dagokionez behintzat, marka berri bat jartzeko. Portzentualki ez dute hobetuko Castrok 2009an lorturikoa, baina kopuruari dagokionez, 14 hori hor geratuko. Lortu ezkero, jakina. Momentuz 13 dituzte. Eta nola ospatu zuten atzo, Bermeon, ze kale jira ederra banderarekin, ze giro zoragarria zegoen, arraun giro bikaina. Atzo Bermeon. Getaria eta Hondarribia. Bueno, baliza hortxe da. Getariarren estropada maratu nahi dut, Bai, ari dira. Eta zaielen bizikoan, baina piztu dira. Demoraldiko azken ziaboga ontziago. Arriskutsua dago, Haizia eta korrontaren kontra.
eskatzen du, 15 eta 19 Hondarribia. Getariarrentzat 15 eta 30. Horrein denak hileran bukatu dute, bigarren kaletik. Ondarroak 15 eta 35. Eta Lekitxarrak 3 gehiago, 15 eta 18. Eta horrein azken luzea. Hondarribiak 11 segundu. Getariak. Begira, hileran, nola datozen, Danak kanalaren bila. Lekitxarra bera ere, lehenbizikotik erdira. Dator, noski. Hoixe du, estropa ere monek, marea erditan jokatu ezkero eta marea bizitan, gaur ari garen bezala. Ondarroa ere, uberan, denak bata bestearen atzetik hileran jarriko dira. Korrontei dagokienez, egun bihurria. Inork ez baldin badaki, hemen ondagoen kanala eta ubide ikustu zala irudia. Bueno, segundutxo bat errekuperatu dio Getariak Hondarribiari, orain 10era. 1000 metro. Demoraldiari errematea emateko. Lekitxarrak ere sartu dira hemen. Jokoan hor. Bigarren kalean, orain biak dabiltza, Ondarroa eta Lekitxarra eta Ondarroa kalez kanpo. Sigue traccionando. Vale. Sigue traccionando. Sigue traccionando. Hogeita mazazpi palada. Mira. Epa, nori? Fátima. Momentu zabizua. Piak, kalez kanpo piak daude. Urdina. Baina urdina izan da. Baina Ondarroari ez dakiz arretik. Urren urterako argitu beharko genuke. Kalez kanpo dabiltzan bi traineru, ea nortuen lehentasuna. Pala horiek gertu daude, esan edatzera begira. Bai, keinoa egiten gainera epaileari. Dator, Lekitxarra. Lekitxarra kalez kanpo. Danak bigarren, hor kalearen jabetzak Getariarrena bakarri da. Getariak 9 segundu Hondarribiaren atzetik. Errekuperatzen ari da, baina aleka. Tarte handiarekin, nahi baino handiagoarekin. Mikel, eta 3 patroi gazte horre, Delalinde, Unax, Xanet, veteranoa, hau dugu. Erdiko txandan eta gaztei aukera emateko horrelako egunak aproposa dira eta ikasi ere egin behar da. Horrelako baldintzetan arraun egiten eta hortan ari dira bai. Getaria, zailkapenean 6garren, Lekitxarra 7garren, Ondarroa 8garren, demoraldi oso ona egin dute. Lasa ibili dira, eta Kabo eta Kaiku utzi dituzte atzean. Kabo eta Kaikurentzat asteburu honetan ez da zereginik izan. 9garren da 10garren. Ea ba, urrengo urterako orain beste burua uste bat entrenatzaileentzat, klubetako arduradunentzat, eta kuadrilla nola osatu eta nola indartu eta... Hondarribiak aurten irabazi zuen bandera, Orion 2garren txandatik, Getaria 9 segundura utzita, eta lehenbiziko lanerditan horrelaxe, diferentzia handia zabaldu, gero iruditu zen kosta egin. Kosta denentzat, demoraldia luzea da, gogorra. 200 metro, Jaun Andreok, txanda hau bukatzeko. Hondarribia 10 segundoko errentaren jabe da. Posizioak ez dira aldatuko. Getaria 10era, Ondarroa 15era, Lekitxarra 18ra. Ea bamutilak azken txampa. Bigarren kaletik, bigarren da hirugarren kaletik. Getariak urrengoari, Ondarroari 6 segundo, alde horretatik txandakidekin eluke, zigorrak eraginik izango. Hemen Hondarribia, nagusi, bai Hondarribia, 19 eta 52. Getaria bigarren, 3 segunduko zigorra izango du. Bai, begira una eskustura dago. 20-02, gehi irukoarekin, 20-05 joango da.
Ondarroa txandako 20-0 bederatzi. Eta Lekitxarrak 20-13 erreferentzia Orezko txandako entzat, Hondarribiarena 19 eta 52 iragarkiak orain. Agur bero bat ikusentzuleok, El Corte Inglés bandera dugu jokoan denboraldiko azken estropada eta Hondarribiak markatu du denborarik onena 19 eta 52. Getari 12ra, Ondarroa 16ra, Lekitxarra 20ra eta Orezko txandan berehala lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Urdaibai. Eta protagonista sorta eder bat orain zuentzat. Bueno, favorito nagusiak azkenen daueneko 13 estropaia ez duenak dira, baina noiz guke gerra eman deu, eta aurretik sartzea lortu deu, eta intentzio horrekin eta asmo horrekin gatoz. Aldala banderan borroka hortan sartzea eta borroka hortan sartzea. Laugarren postua hor jokatzeko gaude gaur, Hondarribian aurretik inberdeu Derrigorren, puntu bat ateatzea aldin baigu enpatea behaiek nola bandera deken gure aurretik gehiatuko ia, eta borroka ingo deu, laugarren postua hiltzen joan. Urrungo urteako momentun klubak eta ez dieserre esan, egila da urtebeteako kontratua, urtebeteako itzein genula. Nik uste urtia oso positiboa izan dela, azkenen etxekokin da asko kontatu deu, pixkat etorkizuna beira orain aztu gabe, lema hori izan, hasieratik. Gure helburu izango da gaur 14. bandera irabaztie. Batetik, Korte Inglesko bandera oso garrantzitsua dalakon, urteko azkeneko estropada dalakon, zapore honakin nahi dugulakon bukatu, eta, errekorra hori gaur egunien empatata gauz, bai Castro, bai Hondarrabikin, da gure asmoa izango da, gu bakarrik hor puntan ibiltzie. Badakigu, gaur zaila izango da, kale hona tokatu jasku, hor ez dago inolako aitzakirik, baina, ikusiko dugu arkari zepe, zelako maila moten daben gaur. Nei direktibak esate ditzein inberduela. Beste zaldi bat ere badugu, Mikel Arostegik esandakoa, nolabait eskaini nahi dizuguna, garrantzitsua benetan, eta orantxe eskainiko dizugu, azken erantzuna Arostegi entrenatzaileak esandakoa. Direktibak esate ditzein inberduela, eta kanpotik gaituet, Bermeoko Ander Zabala prestatzaile, preparadore fizikoakin itzein duela, eta nahi ez di ezerre komentatu. Olako gauza gaituta, itxuraz denez, ez duen ekin kontatuko urrungo urteako, baina, ni behintzat, gaurko estropakin ondo eta guztua gehatzen aizen, eta holaxe, hortxe, Arostegik esandakoa, eta oso ondo aztertu beharreko hitzak. Berak alde batetik oso ondo neurtzen duelako esaten duena Mikel Arostegi. Ez diate horretaz ezer esan, kontratua urtebeterako egin duen, orain adostu dute urrengo urterako beste prestatzaile fiziko bat, nor da, Ander Zabala. Ez Iker, inork ez dezala... Ez, baina Ander Zabala da, Ikerrekin arraunlari izandakoa eta prestatzaile izandakoa. Bermeon da bilena. Orioko arraunlaria ere, izandakoa, goi mailakoa, olimpiarreran eta ez du aurkezpenik behar. Lotura egin alda, ze ondorio atera behar da hortik. Guk informazioa duguna eta berak eman du bidea, Ibon. Arostegi berak esandakoa da. Nonbait Ander Zabalarekin egin dukala, horiok, ez daukago inolako arrazoirik zerari esinisteko. Arostegiri, berak bere iturri izango du, eta hortik. Eta hemen Oriotarren ontzia, eta dirudienez beste erantzun ematere badugu, mamitsua dena, aurrera dida batean? Bakit,
nire izena leko askotan dauela hor buelta-bueltaka, eta nik dakoten esateko bakarra da, ni Bermeotarra nahiela, Bermeoko kluban hauela entrenatzaile moduen, nire prioridadia izango da Bermeon segiutie, baino gaur garkue. Bukatu egin behar dugu denboraldize, azten barruen gauz asko dago hitz egiteko, ni bakit direktiba bai herrize, bai mutiek nahi dabela ni segitie, eta ikusiko dugu. Dana purete airean dago, baino gauzak egin behar da buru hotzakin eta ondo estudiatuz. Bueno, Iker Zabala Bermeoko entrenatzailearen hitzak ere, hortxe daude. Bermeotarra dela, Bermeo geratu nahi duela, dena airean dagoela ere bai. Bai, adibidez, lehenguan, garaipenaren ostean, kontxa lortu eta gero, garbi hitz egin zuen herritarren aurrean, esan zuen klubak behar duela bultzada bat, kluba zarkitua dagoela, fizikoki ere, han inbertsio batzuk egin behar direla, badela garaia, hor nolabait arraun elkarteari bultzada hori ere emateko, eta, bueno... Kuadrilla honek berritu bat, gaztetu bat ere behar du, badakigu arrobikokin zar datorren... Birplanteamendu bat ere egin beharko da, eta bar. Bueno, hor duzue, informazioa, freskoa, gure lankideek, hor zorrostasunez ateratakoa, eta astear da, orain txanda, Erneba. Azken aginduak ematen epaileak, zuzentzeko, Zierbena kalean, bigarrenengoan Orillo, hirugarrengotik Donostiarra, laugarrenengotik Bermeo Urdaibai, 14. garaipena nahi dute bermeotarrek. Eta noski, El Corte Inglés bandera ere bai. Zuzenketak egiten oraindik Lehorretik. Bandera goian da txuria, semaforoak keinukari gorri, bai berdea! Ziztu bizian abiatu dira. Hemen ditugu Jaun Andreok. Egurrean lautraineruak. Aziratik ondo kokatu beharra dago hemen. Noski. Hemen bermeotarrak. Calleja eta Diego Pérez. Hortxe, ritmoa markatuz. Parean lautraineruak. Hor da Gorka Aranberri. Liderraren elastikoarekin gogoratu patroi honena ere, aurten bera izan dela. 156 puntu Unai Izagirrek 151. Igo Larrinagak 122. Eta bitxikeria da, emakumetan Nerea Perez. Sariaren jabe, eta joan zen urtean bezala. Haie jasoko dute saria. Aranberri Kaixabankena eta Nerea Perezek Euskal Irrati Telebistak eskainitako. Urdaibai, segundutxo bateko errenta lortuta, epailea jadanik hor gauzak zuzentzen, begira nonuntz joan diren hor ontziak, eta presiopean gaur epaileak lanez gainezka. Zierbena, 3 segundoko atzerapenarekin ari da, bere lehia egiten lehen kaletik. Urdaibai, eta Orillo ere, gerrarako, gerlari. Zierbena, 4 segundoko galerarekin Ibon. Orillo bigarren kale horretatik. Bai. Bigarren minuturako. Bueno, oso ongi zerratik Donostiarrak utzi diolako. Bai. Pala horiek argi epaileak eta argitenak, Bai, segundu pare bateko errenta hartuta. Eta konparaketa egiten badugu, aurreko txandako garailea. Iepa, 3 segundo. Denborarik onena, Urdaibai baino 3 bizkorrago Hondarribia. Bai. Hori oso esanguratxo iruditzen zait, Bigarren minuturako 3 segundo. Eta Zierbenaren galera, Zierbenak 7 segundoko galera. Gaur lehian ditugun guztien artean, Zierbena azkena litzateke orain. Ea gero, bueltan pixka bat aldatuko dira gauzak, baina begira Urdaibai aurretik daia da. Ea Urdaibai, Hondarribiarekiko zenbat segundo galdua dituen. Oraintxe bertan, 4.
Aiziak goraldi nabarmena izan du, une baten, nik orain egon korsamar ikusten dut, joan daneko ordu erdi honetan, 5. segundoa, Zierbena erori da. Bai, nola gainera, Mikel? Bai, 2 segundotan Urdaibai Donostiarra eta Orillo. Orain oso garrantzitsua da Urdaibairentzat Donostiarrari alden neurrian kalea irabaztea, Bueno, bandera airean, Mikel. Bai. Bandera airean. 6 segundo lehenbiziko luzean, bentxe behira kokatzen Donostiarra. Eta Oriok metro gehiago inbarko ditu. Hau, behar dugu, emozioa, azken egunean ere. Bai. Saltxa pixka bat. Izango dugu. Bai. Eta aipatuko dut, Hondarribiak Orion bandera irabazi zuenean ere, horixe esan genuen, eta gero bandera eraman. Bueno, iruditu ditza egula Hondarribiak bigarren. Bukaeran justutxeago. Eta bandera atxera. Aiziaren daturi ez dago, baina begikolpez, Beraz du egin. Gure pareko banderak hemen balitzen bandera hauek ederki astintzen ditu. 7 segundo, Calleja eta Diego Pérez. Benua markatu. Gaur espaldatik zera. Manuel. Bernardez, barkatu. Eta bero guztetik. Hondarribiak zema zituen, 5 minutu eta 4 segundo kanpoko balizan. Hauen atzerapena. Pixka bat bai, anazkarate. Hondarribik 5-0 begira, gora doa kronoa, 8 segundo, 5 eta 13 Urdaibairi. 8 segundo. Orain aiziaren alde errekuperatuko dute noski zenbat. Bai, hori da. Oriok 5 eta 15, Donostiarrak 5 eta 16, eta Zierbenak 5 eta 26. Oriok ziago egin du nire ustez, ona. Orain joera, Hondarribiarekin beti ere. Bueno, ikusi egin behar da, hasieran orain Urdaibaik Hondarribiarekin 7 segundoko atzerapena du. Ea luzea aurrera doan neurrian, ze gertatzen. Orain Urdaibai Donostiarrari kalea irabazteko bidean da. Egia gaur ere hori, Mikel. Zerari aurre eginez, Urdaibai handi honi. 2 segundo jandizki Urdaibaik Hondarribiari, minutu batean. Ea Iker Zabala entzuten dugun. Venga, Gorka, ahora mismo. Hondarribi nos mete 8. Vale, haremos balanza aquí. Hay mucho viento, te va a favorecer ahora. Lehen kalterako, orain Iru jandizkio, Mikel. Iru jandizkio minutu terdian. Eta metroa badaude. Denbora gutxian asko errekuperatibo Hondarribiari. Bai, baina orain bostean, karte txontan ez. 3 minutuan, hemen arrokeriarik gutxi izango da hemen gaur arrokeria. Begira, garrantzitsu oso Urdaibaik Donostiarrari kalea irabazi du. Azkeneko luzerako, nahirara ibiltzeko. 3 segundo. Txandan bai aurretik, baina Laura urbildu da, orain 3. Hondarribiak Urdaibairi 3. Gero Orio izango genuke 6, tartean hor Hondarroa. Eta denetan apalenak Donostiarra lekitxarrarekin batera, eta Zierbena 18 segundoko galerarekin. Donostiarran gaur 74 patro. Bai, hori da.
Beti egiten du hori Makazagak, hemen aukera ematen dio. Ambizia Mikel hauena, Bai, haue buruan gauza bakarra dute, 14 zenbakia. 14. garaipena nahi dute Bermeotan. Martxa honetan ikuste dut lan erditarako buelta eman izango duela. Nik ere bai. Baina hau nahikoa da aizearen beste arroaldi bat 3. luzean, Mikel, bandera ostera ere eramateko. Bai, hori da. Iker Zabala berriro. 37,5. Ya estamos a 3 de Hondarribia y abriendo hueco con los nuestros. Sigue corta. Segi eta segi. Hori bari da, estropada polita egiten. Zoragarria. Bai. Eta horiok... Horretan Mikel aukera izango luke, Iker Zabala bere utzitxoan. Gero, kalera sartzeko. Bueno, horiok ere asko du, jokoan, 4. postu hori babestea. Arozegirekin goizean egon naiz. Eta zorion du, eta urtea eta du eta bestea, eta banderaren zera hori, banderarik izan ondarran fallatu genuen, eta aitu, segundo batera dago, Bai. Segundo batera dauka bandera. Estropada oso ona egiten. Urdeibei buruan da, segundo batera, txandako hori jo, eta lehen txandako garailea Hondarribia. Eta aurreneko aldiz Urdeibei Hondarribiaren aurretik. Bai, natura kapritxosoa da, Eta horren arabera, erne. Ziabogak, Lan erditan, Hondarribiak 9 eta 56koa. Oso parean hori bai, Muturra aurretik sartu du. Ziaboga zabalago ere bai. 9 eta 54 bientzat. Hondarribiak baino 2 segundu gutxiago. Ateratzen Urdeibei. Baina garrantzitsua oso orain horiok Donostiarrari kalea irabazi du, Ea ba. Eta gainera, atera ezina Donostiarrari 9 eta 50ko kronoa, eta Zierbena gaurko azken tokian da 9 eta 59rekin. Iker Zabalaren hitzak. Ahora les vas a hacer daño, Gorka. Ahora les vas a hacer daño. Atácale. Eskatzeko alegia, eskatu, erasoa. Eskatu orain, eta lehen ere bai, eta kero ere bai. Etengabe. Orain Hondarribia atzetik 3 segundora. Erne horiorekin. Horio, hementxe zorrotz, gogor eta kementxu. Bai, orain horioren arma nolabait ere, hortxe Mikel, Donostiarraren aurretik jarri, kalea irabazi dio. Horioren aurtengo kakotxarteko arazoa ere ez, baldintzatua eta beraiek esan da arazoik eta indar falta nabarmena hauei aurre egiteko. Bertan gazteak eta asko dira, oraindik zailtzeko. Eusten dio, 3. luzean eta baina bukaera hortan da. Indar zakarra. Hori da. Horranketik behi lizarra du. Estilo horranketik. Gustokoa du, gazte hau. Bandera badirudi hemen dagoela. Bai, hori 3, Hondarribiari 4, Urdaibai hortxe. Eta 4. postua ere jokoan, Orio eta Hondarribiaren arteko hori. Bai, momentuz hori, Orioren alde legoke, baina, begira orain, Hondarribia eta Orio 4 segundora. Aurretik Urdaibai. Asteburu hau ere, Bermeotarrentzat, atzo etxekoa irabazita, gaur El Corte Inglés bandera irabaztea lortuko balu kuadrilla honek. Marka ezartzeaz aparte, nolako denboraldia, hasi eta buka. Goita mazazpi Orio, goita mazazpi Tardi. Oazen Iker Zabalak, esaten duen entzutera. 2 a Orio, Hondarribia 4 ya, sigue, ¿vale? Aquí está la bandera, Hor dago bandera. Orain aizearen kontrako luze honetan. Ez zait iruditzen, haizeu fala handiagoa daudenik orain. Ikuste salbatuko dutela hauek aruntza duten bidea Ziaboga egiteko falta diren 6 metro horietan. Atera direnean, batez ere lehenbiziko luze horretan. Hor indartsuagoa zen.
Lehen aipatu dut, Mikel, bigarren kaleak gaur eskapurik ez duela, hirugarren kalea harrapatu ezin baditu. Hirugarren kalea orain bezala harrapatu ezkero, maniobrarako tartea irabazten da. Urdaibei 6 segundora, Hondarribia aurreko txandako garaia tartean orain Laura, Urdaibei hori 6, eta Hondarribia tartean kokatu da. Laura, gero Donostiarra. Eta Zierbena 29 segundoko atzerapenarekin, gaurko azkena da. Eta bezortzi. Bederatzi arrobiko. Eta hankekoak, Lizarralde. Bai, eta beste pare bat ere badira. Txerritarrak hiru. Bai. Zabala jauna! 6 a Hondarribi, 6 a Hondarribi, 6 a Orio. Vamos, Gorka. Minuto 13. Ahora tenéis minuto muy bueno. Horda ez dutzen bera ere, eskatzen, venga, animo. Horain minutu ona. Urdaibaik txandakide indartsuenari gaur hori 7, aurrez txanda irabazi duenari Hondarribiari 4. Zelkapeneko 4. postu hori, azken luzean erabakiko da, Une honetan 3 segundo Hondarribiaren alde. Hori da. Horiek errekuperatu behar, horiek Hondarribiari. 4. nahi badu. Hortu zuen, lehiatilan, zelkapen. Aurretik badakizue, Urdaibai eta Zierbe. Zelkapenak hori dio, baina gaur zer den, Zierbenak Zapore... Minutu erdira. Bai, kaskarrarekin amaituko du demoraldia. Minutu erdiko galera. Kaskarrak non bokatu du. Begira Orio, nola ari den balizaren bila. Orain egin dio mina Urdaibaik hori. Bai, 7 segundu. Aurreko txandan, Hondarribiak lan ona egin du eta 4 segundora legoke bigarren orain datu guztiak gurutzatuta. Azken ziaboga demoraldiko azken maniobra. Ez hori gabe. Horda, Bo Bizkaia, 15 eta 15. Nola izola ere. Libre. Hondarribiak 15 eta 19 bigarren alitzateke, bere txandatik. Orio, 15 eta 22, Donostiarrak 15 eta 27, gero Getaria, Ondarroa, Ekitxarra, eta azkena Zierbena. Ze honea ze, ze tristura eta ze etxipen. Bai. Horlako kuadrilla bat ikusten minutu erdik galduta. 15 eta 27 Zierbenarentzat. Zabala jaunaren bilagoa. Gorka, últimos 4 minutos de la temporada, ¿vale? Destroza, Destroza. Arki dago zen nahi duen, gerra nahi duen. Tan alako sebiltzen duen. Tu kupidarik ez. 14. garaipenaren bila. Tarte handia, bederatzi Hondarribiari, Orio bederatzira, Donostiarra 15. Gero Getaria, Ondarroa eta Lekitxarra, gaurko lehen txandan aritutakoak, eta azkena Zierbena. Petralduta bukatuko dute Zierbenako gaurko eguna. Era bat, azerre. Donostiarraren inguruan nioen Mikel hor Zarautzko bander irabazizunean, Getarian osasoi puntu garri diztiratxu izan zuen, dena aldeko atera, eta orain badirudi, eta emaitzak bakarrik aztertuta, Donostian bi igandetan bigarrenean batez ere gehiago kozaizaion, eta asteburu honetan ere bai. 10 segundo, hori, Hondarribia bederatzira da. Zaila iruditzen zaite egoera hori huelta eman alizatea. Bermeotarrak badoa helburua handiaren bila. 14. garaipena nahi dute. Zenbaki hori karagarri alizatea. Korkaren kinua, atakera doazenean, nola kerria sartzen duen treneruari. Palada bakoitzan begira, ikusiko baino. Nola, baborrera treneruako gortzen duen palada bakoitzen. 700 metro eta 10 segundoko errenta. Jaun Andreok. El Corte Inglés bandera. 7. aldiz irabazi nahi dute Bermeotarrek. Eta
Hori ez da dena. 14 garaipen lortu nahi dituzte 20 estropadetako denboraldian. Aldarrinaga. Eska. Badaki zer dagoen jokoan. Hondarribiarekin burruka horretan. Hondarribia Orioren aurreti sartzen bada azken sailkapenean. Laugarrenak izango dira berdeak eta Oriotarrak 5garrenak. Judia, doktore asko, Bagoa Zabala jaunaren gana. A la bandera 14 ya está aquí ya. A tomar por culo el récord ya. Venga. Disfrutatu egiten du gizonak horrelakoekin, Beste marka bat, egurra dio. Bai, eta Oriok orain 2 segundo, Hondarribiari, 2 segundo, ez dira txarrak momentu honetan. 42 arraunlari, 42 arraunekin, eman eta eman, azezua, Azken metrotare orantxe zubepitik pasa, eta Bermeotarrak 14. banderaren jabe izango dira. Orantxari zaio tartea zabaltzen Orio, Hondarribiari. Bai, 3 segundo. Begira Zabala, bere zodiakean. Langa oso goian utzi nahi du. Oso goian, 14 garaipen. Carlos, Andrés, historia, lau. Zinen luze, bukeran nola kartzen duen kaiekak. 150 metro, hemen da, Urdaibai! Ospatzen ari dira besoa goian dutela patroia arraunlariren bat ere bai. Bermeo Urdaibai! 14. garaipena! Besoa gora! Bai! 19 eta 29! Hemen da Tororillo! Hondarribiak 19 eta 52, bigarren! Orillo eutxi egin dio laugarren postuari 19 eta 59. Orain Donostiarra Hondarribiaren atzetik. Donostiarrak 19 eta 55, laugarren gaurko lehian. Eta hor da Zierbena. Azkenik joan da estropaderemoaren erdikaldera. Hor dira Galipoak. Txapeldun orde. Bai Zierbena amaitu dute gaurkoa. Azken postuan 20 eta 16. Kale sosketak gaur ez dio oparirik ekarri Zierbenako kuadrilari. Urdaibaik 14. garaipena Jaun Andreok denboraldi honetan. Haze nolako urtea, zer akustaldi, hasi txapelketekin, jarraitu ligarekin, kontxarekin errematea, eta orain... Errekorra, 14 banderekin. Azken saria zale guztientzat, 14. garaipena, ligan Jaun Andreok. Horrek esan nahi du, jokatutako estropaden kopuruari dagokionez, 170 lortu dutela. Eta Castrok, irabazi zituenean 13, 2009an, 17 estropada jokatuta, berez 18 ziren, baina, bat galernaren eraginez Zumaian bertan bera geratu zen, 76,47ko portzentaia. Portzentaia bai, baina ikusi ze datu polita, 14 garaipen. 14 garaipen Bermeotarre. Nola bezarkatu duen, Banaka, bere mutilak bezarkatzen ari da. Hemen txedatoa Jaun Andreo. Hau da, porzentualki Castrorenaren balioa. Hondarribia gero, Astillero ere bai, 12 garaipenekin, kopuruari dagokionez, estropada gehiago jokatuta, 20 jokatuta, Bermeok 14. Hor da datua. Bueno, hori besterik ez zuen behar, Bermeo Urdaibaik aurtengo denboraldi hau erabat borobiltzeko. Gehiago ibiltzerik ez dago, Mikel. Hori da. Bueno, Iker Zabalak aipatu zuen bazuela nolabaiteko pena txikia 19 minututik jetxi etzirelako eta bar, nolabait ere, bueno, bauntzirik handienen pare zera ibiltzeko horretan, baina iruditzen zait aurtengo Urdaibai hau onenaren pareko zera bat izan dela, talde bat izan dela. Urdaibai 19 eta 29, bigarren Orio bederatzira, gero Hondarribia, Donostiarra, Getaria, Ondarroa, Lekitxarra eta Zierbena. Azken zailkapen nagusian 227 puntu Bermeotarrentzat. Bagoaz Gorka Aranberriren bila aurreraritz.
Bai, azkenekoa dio Gorka Aranberrik, eta azkenekoa ere Urdaibairentzat izan da Gorka 14, inork ez du lortu, orain arte, zuek bai. Bai, retu hortxe zion 13 gin, atzo empatatu ginen eta nahi hoxe esan. Gaur kalek influentzia handia zuen eta azkeneko astetan bezala dana dekara dator, dana frentez dator eta gaurre kale hona tokatu zaigu, baina aprobetxatzen egin behar dut eta nik uste mutila beste behin, beste estropa perfecto bat induela. Bai, 14 irabazi zuen, baina errexeste izan, ez dakit referentziak ematen Hondarribiak lehen txandan ezarritakoa, ez dutu behar izan dituzu beste behin zaldiak, bestela bandera Hondarribia zijoan. Bai, ikusi aiziak jota indarra handi hartzen naizala eta korrinte indarrare pixkanaka geisten, indarra handi jazekan, asko botatzezu, baina bagenik egun kalia ondo aprobetxatu ezkeo, kapazak izango ginela demora superatzeko eta alaxi izan da. Hori joke azkenengo bigarren ziago aurritik eman du, baina gogu bagenik egun bigarren ordila gogorrago ingotzailela eta metro asko gehiago inberra zekaten behaiek eta nik uste ondo aprobetxatu dula, momentu bakoitza. Horka, analiziak eta balorazioak pausatuago gaudenean egin ohi dira, baina, jakin nahiko nuke. Ze nota, ze demoraldi honi, ze marka, ze puntuazio ematen dio Urdaibiko patroia? Ez dakit, 10 bukatzalako, bestela nik 10 pasen honitzen. Ekipuak temporada zieratik erakutsi un aktitudia oso ona izan da, neguare bi askokua eta txarra izan da, eta entrenamendu bat behar ez dugu fallatu. Danok kompromiso hartu ginen, lehen urteko temporada onori bota eta zerotik gaztia oso zaila da, eta veteranokin oendikan zailagua. Humiltasun hortan zerotik gaztia oso gogorraitea, berriz bakizu aro hortatikan pasaberda gazula garaipen hau lortzeko, eta humil lan hain deu, egunez egun, eta nik uste dudaran hau bomba bat izan dela. Nik uste negutik lantzen hasitako bomba bat, eta ja 3 urte atzea botata. 3 urte onala bi temporada hasitako lan bat izan da, eta nik uste kulmen batea jatu dela. Demoraldia amaitu da, orain badakizu zerrazten den, batara dijoala, bestea bestera dijoala. Iker Zabalari deklarazio, entzun dizkiogu hitz batzuk, despedida ukitu bat esango nuke dituela, ez dakiz zer esan zen ezakezuk, eta Gorka nun ikusi behar dugu datorren urtean? Datorren urtean, ni behintzat etxian, hemendik Bermeo junda eta etxea. Eta hurren urtekoa ikusiko dugu. Nik uste toain buruak deskantzatu inberdeu, oso azeleraute ibili galako. Liga errez irabazi deu, hola emateu behintzat, baina honek egunero eskatzizu eta mentalki meila iteu. Eta nik uste revoluzio jetxi behar diteula eta kanbakin behiratu. Eta ez dakit, Ikerrek behetzakore oso gogorra izan da, azkenen beak inbehar izan dulako psikologo lan hori, latigoa eta berdunean latigoa atea, baina pazientzia handia egin eta eskerreko eskuunakin. Eta nik uste beak urte asko dijualako goi puntan, eta egunero lanakin demostratzeu, nik uste beak revoluzio bajatze eskatzeilua pixkat eta beak ikusiko zeiteun. Badaki Bermeon jarraitzeko oportunitatea bakala, taldia izango gula berriz eta beak ikusiko. Orain disfrutatzera Gorka zorionak Liga Txapelduna 14. errekor berria, irrifarre horrekin astindu ezazula bandera berri bat. Bai, alaxe ingo dugu. Disfrutatzeko nik uste enmarkatzeko temporada indeula, kanpon gehatu dian taldekidek bultzatzen ibili dira, eta nik uste aurtengo blokiat indestruktibile izan dela, eta nik uste emendik naizkiet dialei bai direktibo iri, egunero lan aiteguelako, bai afizioa, egun hauetan jasoiteune animota eta besarkadak kristonak izan dialako, eta zezanik ez taldekidei. Taldekidek portatu dialako 10-etik gora. Zoriona Gorka. Zoriona da nahi, eskerrik asko. Gorka Aranberri, posposik, begira hor Zabala, ordezko guztiak bertan dituela, noski agintarien ontzira, gaur gainera Imanol Pradalez hementxe da, lehendakaria ere, lehendakari arraunlaria, esango dugu. Hauna, santurtzen, espaldatik eta estrigortik urtzen zen. Gorkak bi hitz, bat zuntxi ezina, indestruktiblia esan dut bestia, kompromiso hartu genuen, hitza eman, eta hau bestela ez da ateratzen. Hau abizenarekin bakarrik ez da ateratzen. Ez, argi dago. Talentua eta kaia bar dago hor, ez nea, baina gero, Gero lan asko. Hortxe dira, Bermeotarrak. Ezoa gora, patroiak, arraunariek bai. Merezi dute.
Zaleen txalo sorta. Bai. Lortu dugu, 14. ere gurea da. Demoraldi aparta, begira kolumna handiare. Hau da, hau irudia. Bukatzen ez diren besoak, Bai, horixe. Hori posa. Bueno. Ze demoraldia. Hau da azken zailkapena. Bermeo Urdaibaik 227 puntu eta 14 aldiz izan da azkarrena. Zierbenak 183 eta 2 bandera. Donostiarrak 188 eta 2 garaipen. 4. Orio eutsi egin dio, 4. postuari pozik izango da Arostegi. Gerokoak direktibakoekin eta aztertu beharrekoa, baina meritu handiko demoraldia bere mutilekin eta Arostegi buru delarik lortutakoa. Gero 5. Hondarribia, 6. Getaria, 7. Lekitxarra, 8. Ondarroa, gaur hemen ez dira izan, baina 9. Kabo eta 10. Kaiku, 11. eta playoffean ezin eutxi postuari San Pedro maila galdu du, eta bueu automatikoki jeitsi zen eta Galiziako ligan arituko da urrengo denboraldia. Pozik bat dira hor arraunlariak, baina Diego Pérez ikusten dudan bakoitzean, ze posa, gaztea, etorri, egundoko erronka, anaia, herrian, bueuko traineruan maila galduta, eta bera hemen, begira, gogoan dut, nola esan zuen aurreko demoraldia bukatu eta bukatu zuenean antxe ezin zuela hitzegin Kontxan. Txabal, gane la Kontxa! Gane la Kontxa! Barrutik ametsa. Eta orain liga eta demoraldi hori Galiziatik datozen arraunlari hauentzat, hori helburu handi ba. Urrunago ere geratzen zai, Hogeita 2 lagunekin aritu da. Donko Erleo, Mikel, uste dut merezi duela esatea, zein aritu diren. Begira, Aran Berri, nola ez, patroi, Jere Ikaion, Iker Portugues, Carlos Mañaz, Unanue, Goikoetxea, Untzaga, Azkarate, Calleja, Iglesias, Medina, Alain Kolunga, Zubiri, Manuel Bernardez, eta hauetaz gain, Berzaitazkoe, David Duran, Bermeotarra, Michel Cisnero, Sorin Dragan, Aitor Gondra, Aimar Intxausti, Arrobikoak bi hauek, Diego Pérez eta Alberto Bi. Hogeita. Poliki, agintarien ontzira hurbiltzen ari dira, oso urrutira joan dira. Ondo poliki ere. Urrutira joan dira. Eta begira, atoian atzetik, nola? Bai. Begira, hortxe sartu ditu estropalari denak, treneruan. Lankidek eman didate, barnelinatik abisu bat, baina zin ondo entzun. Bai. Bultzaka. Atoian hartuta. Atoian bultzaka, atzetik, hori izan behar. Bai. Alegia, atoi salegatzetik egiten zen maniobra. Bai, borrurun. Atoi aurrekoa edo atzekoa izan daiteke. Bai, ari da. Ba, Mikel, askotan esan dugu, hause, 22ko hau historiarako geratu. Bai, horixe. Bakarren bat etorri eta marka txikitu arte pintzen. Eta txikitzen badu ere, hau jarri zuten. Eta beste dato bat ere bai, klub honek ligan lortutakoa kontuan hartzeko. 10 liga irabazi ditu. Eta urrengoa, Hondarribia da, 3 garaipenekin. Kaikuk ere 3 ditu. Astillerok 2, Santurtzik 2, Kastrok bat eta Oriok bat. 22tik 10. 22tik 10 irabazi ditu Bermeo Urdaibaik. Azken 3 jarraian bat abestaren atzetik. 2022, 23 eta 24. Aro bat, aro bat, historia eta guztaren zaigun, hartu arraunketen arioak eta zenbait tokitan beti izen berak agertzen dira, ez da? Hori da. Hau izan da, Urdaibairen aroa, amarka da, Ez. Urdaibai da, Euskolaben Liga martxan jarri zenetik, Jaun eta Jabe. Hori da titula. 22 demoralditan 10 liga irabaztea izugarria da.
eta dagoen mailarekin. Hori da. Eta egon denarekin. Badatoz, agintarien ontzira, eta ospakizuna ikaragarria izango da, inolako zalantzarik. Veteranoak eta gazteak, denak alai, batzuentzat berria delako eta beste batzuentzat, azken demoraldiak eta hala eta guztiz ere horrelako garaipen sorta, Hemen kontua da gero, Mikel lehen aipatu, kuadrilla hau, berez kuadrilla veteranoa da, hor asko eta asko irabazi duen jendea, eta ez dakit nik hauen garaipen goze hau muga ezina den, eta hor jarraitzeko ere, gorka entzun dugu azkenen gogorra egiten dela, familiari ordu asko lapurtzen zizkiola, horrela esan badaiteke. Bai. Gaurkoan behintzat goza desatela. Bai hori. Gorka Aranberri gora, Rodrigo jaunari bezarka da, lehendakariari ere bai, lehendakariak, Pradales jaunak, txapela Gorkari, Gorka Aranberri. Gaur egunoko guztia egin behar dute, Bermeotarrek. Txeke ikusten dut, Mikel. Ikustearekin jai dago, 3.000 garai bateko 1.000.000 pesta. Hemenik ezagutu ditu 8.000 pestakoak, Garailearen zat, orduko 8.000 pesta. Horren 3.000 euro digena, baino gehiago. Horren gala 25 urteko kontuekin egin naiz, Hor da bandera ere. Buruko onda 50 euro ateratzen. Hori ez da dirua, sari bat entzat. Ez da gini niri, ala, iruditzen dintzen. Hala, izango du. Gaztainazpi sindikalista, ikusetzen. Ez, sindikalista, ez daukate, ez bateko, ez besteko. 150 euro bandera hau irabazteatik oso gutxi iruditzen zait buruko. Zer nahi duzuzatzen? Ingo, alde binkesta bat. Horre, urdinez dauden hoien artean, zer diote? Bai, hogei. Hori bai, bandera, dotorea. Oso Monstro estropada. Bai, bandera, dotorea. El Corte Inglés banderarekin, Gorka Aranberri. Nire kontuetan, 82. Mikel. Aztu duena ligan. Ni Xabi Etxebeste urruti dauka, horrendik. Egira Andres Medina orain, banderarekin. Zalea da. Bai. Ikuste, asko kostatakoa, gero beste balio bat duela eta hori antzematen da, arraunlari batzuk, goraino iristeko, nolako bide luzea egin behar izan duten, eta behin horra iritsita, nola ospatzen duten. Honek eurte eta armatza, Medina pentsa. Kaiku, Jose Luis Kortaren, kaiku galaktiko deitzezitzen orduan, 2011an 14 urte pasa eta nik ere. Zenbat irabazitako jendea dagoen, no? Halaxe da. Orain, kirolari guztiak igoko dira, agintarien ontzira, eta benetan baliotsua den koroa jasoko dute. Baliotsua irabazteko egin behar denagatik, eta gero astuna ere bai. Ezagutu ditudan sarien artean, ez dute horrelako pisua duen sari bat. Abetzan ere badute hauek. Bai. Izango ez dute ba. Kaikuk eta biek. Kaikuk 3 jarraian irabazita eta hemen Bermeotarrak. Egun ederra izango da gaurkoa Bermeotarrentzat. Luzea. Jaietan dira gainera. Bai. Jaia bukatzeko. Lankideok. Momentu handia da. Eritz Hernández orain Imanol Pradales lehendakariarekin da. Aurrera. Bai, alaxe da, lehendakari jauna gurekin dugulako. Imanol Pradales, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Bueno, lehen da bizi, badakit arraunzale amorratu da zerala, nola ikusi dizu zure bihotzeko sotera gaurkoan? Bueno, penakin, ze uste dute denboraldi oso ona egin dugula, baina ez zeren bat ere erreza gaur gora jutea, ze atzoko Bermeoko estropadak asko markatzen du,
Baina, bueno, haizu, denboraldi ona eta horrekin geratzen gara eta datorren urtea begira, ia lortzen badugun. Bermeo aipatuta hemen atzean ditugunak goitik behera nagusia urten. Bai, zoriondu behar ditugu, Bermeoko herri guztia eta zale danak. Eta bai, Urdaibaik aurten dana irabazi egin du, itzela izan da, orduan, bueno, zorionak eta espero datorren urtean beste lehaia pixkat ikustea, ez? Eskerrik asko, lehendakari jauna. Bai, agur. Manuel Pradales, oraindikan bere trainerura eta hurbiltzen denean unkitu egiten dela, Zantzegon, Ibon? Bai, hau arraunlari izan zen, bertakoa, gainera kontxan. Anaiarekin, aurretik ere, bai, hemen, gainera, ez dut esango puntaren puntan, ez zuen harrapatu Zotriaren urterik onenak, baina, bueno, horre hemen bigarren bat ere bai, nerbion estropadan eta bar, eta Emanolek, barru-barruti bizi du, arrauna. Guk geuk, ala ezagutu genuen, bai, gero politikari, bueno, bideari ekintzi honet eta bar, baina hortik, Santurtzin eta hortxe tokatu ginen. Ze momentu ederra, ze momentu pozgarria, hor ikusten ditugu, danak orain eskolabel txapeldunak izanik, elastiko bereziarekin, eta ze momentu polita, Bermeoko kirolari guzti hauentzat. Bandera hortxe utzi dute. Ohitura hartu dute gainera, Mikel. Gora igotzeko ere. Goiko kubiartara igotzeko. Eskerrak, ontzi egokia. Sendoa. Dutela, eginkizun horietarako. Eta Zara Gandara hurbildu da baitare, gure inguru honetara. Kaixorak idok. Bai. Bueno, este demoraldi bat, ederra. Zeirudia hau. Benetan ederra. Kirolariak hor ikustea. Zabalare, antxe. Horrekin gora! Hor da. 10. garaipena, 22 demoralditan, 10 aldiz. Zer da hau? Marka hori bai izango dela, hobetzeko oso zaila. Denboraldi bikaina eginda gainera, zenbat eta zenbat egongo dira hor pozik eta amorratuta, lortu dutelako azkenean. Eta, bueno, hortxe irudia, koroarekin. Piskat arriskutsua ere izango da hor goian egotea, Kontu zibiliko aldira. Koroaren azpian egotea da arriskutsua. Altxatzea zaila, baina hor azpian. Ez dut pentsatu ere egin nahi. Karga izugarria baitu. Bai. Demoraldi aparta egin dute. Hasi demoraldia ekainean txapelketa ofizialekin, demoraldi honetan gainera berrikuntza, eta uste dut berrikuntza egokia izan dela, Bizkaikoa, Euskal Herrikoa eta Espainiakoa, eta horraz izen agintaldia, eta nolako agintaldia gainera jaun Andreok, izugarria izan da demoraldi honetan bermeotarrek erakutsi dutena. Hemen gelditzen da, ligan 14 garaipen 20 estropada jokatuta, beste datu ikaragarri bat. Eta aurrera begira, Gaztainazpi jauna, azpimarratu behar dugu, Kontxan lortutakoa. Kontxan ere, irabazi, baina nola irabazi? Bai, Kontxako Donostiako banderan bai, eta Kontxan irabazten hasi ziren, ekainean, giroaiekin, ez dugu ahazteko, denboraldi hasiera oso gogorra izan genuen, denboraldi giroari dagokionez, itxaso oso zakarrarekin. Eta hasieratik erakutsi zuen Urdaibai honek, hauei irabazteko asko egin beharko zela arraunean, eta iruditzen zait urte osoan aginte makilo hori hartu, eta ez du lautzi. Donostiarrak gero aipatuko dugu, orduan zarautzen bandera eraman zuen, baina gero ere nola erakutsi zuen bere agintea. Zara, eta Urdaibarekin batera arraun lagunak ere gogoratu behar dugu eta azpimarratu behar dugu arraun lagunaken denboraldia. Ikaragarria izan baita. Egin dutena historikoa izan da. Esango genuke gainera Subane Uribarrenarekin hitz egiteko aukera izan nuen Kontxa bukatutakoan, oso pozik zeuden. Hau ez da errepikatuko ere, esan zidan berak. Izan ere dena irabazi dute, estropada bat izan ezik, jardunaldi bat izan ezik, baina bandera denak hori bai. Emango digu. Hori bai.
bandera ez zuten eraman, baina den-dena irabazi duen txapeldunari egun horretan aurre hartu zioten. Bai, egun horretan aurre hartu zioten, baina, bueno, pena horrekin, arantza horrekin geldituta zeuden, errolagunak ekoneskak, baina edonolare ez diegu kenduko ez da inolaz ere lortu dutena, historikoa baita, eta bueno, ospatzekoa ere, Urdaibaik gaur hemen lortu duen bezalaxe. Denboraldi handia izan dugu, eta gaurko egunez esan behar dugu, playoffak ere ekarri digula, distira ekarri digu, zaleek eta kirolariek... Azenolako giroa egondan horre. Hori da, hori izan da, hainbat momentutan jendea oso inkituta, bai kirolariak eta baita ere zaleak. Izan da gauza bat, bengalekin egon dira animatzen, abesten, dantzatzen, makina bat pertsona hor, danak elkarrekin, koloriak, ez da, bueno, izan da oso polita benetan, oso zirraragarria, eta gero bat egin dutela kirolariekin, ez da. Uztarketa hori da, hain justu ere, arraunak daukan xarma, ez da, gertuko dela, kirolariarekin egon zaitezkeela, ukitu. Dirutan ordaintzen ez dena. Hori da. Pixka bat veteranoa garenak Eta botako dut puntera. Eta Donostiako banderatik kendu nahi dutena. Eta gaur ez da eguna, baina esan nahi dut, denboraldi. Ezin da galdu, hori ezin da galdu. Hau ezin da galdu. Egin behar da usnarketa bat. Kirolari askok esan ziguten kontxan. Eta Donostia aipatuta, Donostiarra ere aipatu nahi dut. Salbuespen moduan, zarautzen, nola irabazi zuen, Urdaibai handi hori zera eginda, aurre hartuta, eta gero, getariak ere, lehenbiziko, bere historiako, ligako, bere lehenbiziko bandera nola irabazi zuen, nola baite denboraldi honek eman duena barnebiltzerakoan eta, aipatzerakoan esanguratxo iruditzen zait, getariaren hori ere. Eta bukatzeko gaudela Urdaibairekin eta Gorka Aranberri aipatu behar dugu, ezta? Gorka Aranberri historia egiten ari da, zenbat kontxa dituen berak, Bakiz lehenago esan duzula, banderak, azetekoak, zenbat dauzka, Ibon? Gorkak, gaur 82. Nire kontuan. Oraindik urruti du, Palmaresan goian dagoen gizona, Xabi Etxebeste, 120 gehiago berarekin hitz egin beharra daukat, baina hau gogor datorre. Baina Gorkak oraindik bide luze egiteko asmoa badu, esaten du atxedera behar duela, bai, noski, bera gainera nola bizi ditu estropadak, ze tentsioarekin, ze aleginarekin, eta gozea izango du, Aita Manuelen paretik alba da, koskatxo bat ere gora egiten, Ibon. Bai, eta gero patroiek zer daukaten, fizikoki nolabait ere, abantelariarena, estropalariaren jarduna edo patroiena ezberdina, pixka bat zendu ezkero kilotan eta eutxi ezkero, patroiaren fizikoa ere, ez da gutxietzi behar, lana egiten dutelako fizikoa ere. Asko, ez da garaibateko berak nahi badu, osasuna badu, ahal badu, behar bada, historia osoko patroirik onena bihurtuko dela. Seguro asko. Erki, Sara, eta zer esan dute, horre zalek eta Pasai aldean, eta Galiziarrako honezkero, bidai hasita izango dira, baina Zumaian, sekulako festa ingo dutela, Zumaiarrak, Astilleroko neskak, Sarako bordezkariarekin bitz egiteko aukera izan dut, eta, Baskaria egingo dutela, eta ospakizunek luze joko dutela, Zumaian bezala, eta jakina, San Juan darrek ere, hori, oso unkituta ikusi ditugu, eta festak ez dagoela etenik. Ederki, Eritz Hernandez ere agurtu behar dugu, hortxe da, agintarien ontzian, dira batean, zure azken hitzoiek Eritz aurrera. Agintarien ontzitik jaitsi gara, orain informatibo gaur egunerako ere lan egin beharra dagoelako, plazer hutsa, bikote, beste denboraldi bat liburuetan, gozatu aurtengoan ere, eta segurazki datorren urtean ere gozatuko dugula, besarkada bero bat. Ederki, ikusentzuleok, hemen gure lana, hemen atzean gure teknologia osoa, Euskal Irrati Telebistaren alegina, bitarteko berriekin, dronearekin, goin mailako kamarekin, saiatu gara, gustokoa izan baldin baduzue, aurten eskainitakoa, pos-posi joango gara, eskerrik asko, taldikideok, Ibon, bagoaz, eskerrik asko lankidok, gora traineru estropadak, eta ondo bizi! She's my head in regret, there might not be another vision. One that makes me forget, I wish I was another person.
we still try every night to go make sense of it. Fighting over lust, still try every night to bound over something. Fighting over love. They all think that they're safe.